Bukatu samartuta neukan azken egunetan gertatutakoei buruz erregeri agertu beharreko berri ematea. Errondalen atzetik ibilitako pezkizak Mikaleten errotaraino eraman ninduen, eta urase zuen kontagaia nagusi nire berri txostenak. Han egindako sarrazkien kontaerak estaltzen zuen, errondal harrapatu ez izan eran porrota. Erregek arazorik gabe onetsiko zuen memorandumaren batez bestekoa. Neure interesetara tasuz, alderatua baitzegoen kondu errendatzea. Errondalen atzetik Mikaleten errotara iritsi ginenean, matxino talde bat aurkitu genuen bertan. Ez nekien zenbat matxino egon zitekeen errotan, baina ziur negoen erronda aurkituko genuela bertan. Ez ustean harrapatuko nituelakoan, errotari eroso zizaioten agindu nien nire gizonei. Nik uste baino gogorrago erantzu zuten barrenetik. Ez nitzen lar arduratu. Azki nuen gezi zutu bat jaurtitzea errota endoko lastategira. Arkua tenkatu eta gezia jaurtitzera nindoala. Soldadu talde batek matxino bat, eizara irtenik harrapatua. Ekarri zidan aurrera. Gezi puntagoriaren begietara eramaz egin nion mehatxu matxionari. Errondalen berri eman ziezadan. Errotan ez dago, eta tu egin zu albo batera. Nola jakin dezake ez diola gezurrik? Matxinoaren masoilean sakatu nuen gezia, artean ere gori. Hortzak ez dutu zituen, baina ez zuen garrazirik egin. Mespresu hitz egin zidan, eskua erredura eraman eta oinazea zertxo baita arindu zitzaionean.